Orain dela 3 urte, Pedro Asua Zubiaurren familia udaletxe hurbildu zen. Bagenekien kasua antzinakoa zela, baina eskatu ziguten bere senideren gorpuzkiak berreskuratzeko izapideekin hasi ginen. Nola ez, udalaren arduretako bat hori da, memoria historikoan sakontzea, eta horrela hasi ginen izapideekin. Etorri geha Jakako hilerri hontara, senitarteko batzuk eskatu zigutelako, onera hemen zegoela bere arbaso baten arrastoa zeudela, berak miatu zuela, dokumentazioa bildu zuela, jakinik hemen Pedro Asuaren arrastoa zeudela. Eta, guk ikusi dugu bereiek bildutako dokumentazio guztia, eta egia da jartzen duela 1928an, otsailaren 7an fusilatu izan zela Pedro Asua. Eta zegoela hain zuzen ere hemen hilobiratua. Jakako hilerrian 200 bat gorpuzki daude lurperatuta, eta Pedroren kasua lehena da. Orduan, honek ateak irekitzen dizkio Jakako senide eta jendeari, lagunei, agian hurrengo kasuekin jarraitzeko. Nola ez, hemen Arantzadiren laguntza eduki dugu lehen momentutik eta eskertzekoa da. Horrelako erakunde batek babesa ematea. Ahalegina, ikusi den moduan ibilbide luzea izan da, baina hemen gaude. Uste dugu ahaleginak egin ezkero posible bihurtu daitekela horrelako kasu bat, eta instituzioak eta udalak bereziki horren ardura daukagula horrelako kasuekin aurre egiteko. Es un individuo adulto joven, probablemente lo vamos a comprobar, pero menor de 25 años. Sería acorde con la edad que contenía, pero no hay más que, hay que hacer una prueba de ADN para confirmar si es el hombre. Nik egun bi hauetan egin duena izan da olako igoera bat, ziurtasunari eta esperantzari dagokionez, ez? Ni tentuz nentorren, nire prebentzio guztiekin, eta baina gerora detailetan sakondu ala eta sekuentzia hori gaur amaitzen da, hurrengo 3 agertu direnean, eta sekuentzia bat egiten duenean beraiek utzitako paperekin eta gure ikerketa guztiak lotuz, uztartuz lortzen dugun zerrendarekin, gero eta ziurrago nau, hementxe daukagula osaba, eta berandu baino harinago eroango dugula bere lekura. Hori da, sentsazio horrekin, lasaitasun horrekin, postasun horrekin eta nolabait sendotasun moral horrekin.